oso erraza izan zait hitzaldia prestatzia, eta ikusiko dugu pixkat nolabait halako bidaia moduko bat ingo dugula danok elkarrekin, hasi glaziar orokorretatik edo glaziarren ezagutza orokorretatik eta pixkanaka ezagunagoa zaizkigun tokietara, ez? Lehenengo Patagonia ez ezagun hortara eta gero Pirineo ezagunagoetara, ez? Eta, bueno, esango dezue, ez? Nola dan posible euskaldun bat glaziarrak ikertzen, glaziarrek bai edo bai behar dituzte bi elementu, eta hori dira elurra eta izotza, ez? Eta bi horiek azkenean zer dira? Ura. Ura nola? Ura izostua edo ur izostua, ez? Eta nire ikerketak beti horri lotuta izan ditut eta egite ditut. Gaur egungo dinamikak, gaur egungo elurrak eta izotzek edo glaziarrek duten bilakaera eta egoera zein dan ulertzeko nahian, eta baita ere kasu batzutan iraganean glaziarrek gure paisaietan edo erliebetan izan duten eragina aztertzeko asmoz. Gaur egun kontsideratzen da kriosfera bera badala sistema klimatikoaren edo gure planetako sistema osoaren osagai nagusietako bat. Ados. Eta horregatik, nik uste oso aproposa dela, aurten izendatu den urte hontan, pixkat kriosferaren garrantzia errebindikatzea eta publiko artean azaltzea, bai arduradun politikoak konturatu daitezen zerbait dela gertatzen, eta baita ere publiko orokorrak ezagutu dezan, uste baino gertuago daukagula glaziarren eragina bai gizartean, bai ekonomian, eta baita noski ingurumenean baita ere. Glaziarrak bi talde nagusitan banatu ditugu. Alde batetik, izotz kontinentala handiak, eta bestetik gero etorriko zaizkigun mendiko glaziarrak edo nolabait ezagunagoak zaizkigun glaziarrak. Izotz kontinentala dira gaur egun poloetatik gertu dauden kontinente mailako glaziar handiak, Antartika eta Groenlandia. Antartikan gordetzen da egun planetako izotz guztiaren 80%. Hau da, 10 bederatzi bertan daude. 2 kilometroko batazbesteko lodira daukan izugarrizko kontinente tzarra, 5 kilometroko maksimoak puntu batzuetan, pentsatu planetako laugarren kontinente handiena dela, ez? Hortaz, frigorifiko itzel bat egopoloan edo egopoloa inguratzen, eta nolabait, kasu honetan izotz kontinentalek izugarrizko eragina daukate zirkulazio atmosferikoan, korronte ozeanikoetan, eta nola ez, itsasmailaren igoeran. Gaur egun, eszenatoki ezberdina dauzkagun, non zenbat eta gehiago edo gutxiago urtzen dian izotz kontinental hauek, itsasmailaren igoeran eraginak ezberdinak izango dian, ez? Antartika sortez, oraindik nahiko egonkor dagoela esan daiteke, baina badia hainbat eta hainbat puntu, halako gakoak dian guneak, non itsasmailaren azpitik dagon kontinentea, eta hortaz, nolabait zaurgarria izan daiteken datozen urteetan. Eta zer esanik ez, beste izotz kontinentala edo kontinente mailako izotza, kasu honetan planetako uharterik handienean dagona, Groenlandiaren 80% inguru izotzak hartua dago. Azken asteetan notizia izaten nahi da, gai geopolitikoegatik, baina glaziologoontzat eta komunitate kriosferikoarentzat, azkenengo urteetan gero eta gehiago aipatzen nahi dan tokia da. Nolabait, klima aldaketaren adierazle nagusitako bat dalako. Oain, izotz kontinentalak albo batera utzita, pasako binateke mendiko glaziarretara. Nolabait, segurazki gehienontzat ezagunagoak dian glaziar horietara, ez? Mendiko glaziar bat deskribatu beharko genu, esan genezake izotzezko errekak diala, ez? Azken finean, izoztuta dagoen erreka bat, oin esango dira zure, baina ni egon naiz egun oso batean glaziar bati begira eta apenas mugitzen dira, eta noski, azken finean ez dira gure errekak bezala, ez? Izoztuta dagoen ura da, eta beste eskala batean funtzionatzen dute, eskala geologikoan kasu honetan, ez? Gainera, mendiko glaziarrak oso erabilia dira irudi konparaketak egiteko, ez? Orain dela 200 urte edo orain dela 40 urteko glaziarra hartu eta gaur egungo glaziarraren irudi berdina egin, eta esaten dugu, ostras, hemen aldaketak egin ematen. Bai, baina aldaketa horiek egin ematen, iraganean aldaketak ematen nahi zialako glaziarrean bertan. Ados, glaziarra bera da dinamikoki erantzuten klimak agintzen dionari. Eta beste hainbat faktore gero aipatuko ditudanak. Glaziarren bilakaerari dagokionez, kontuan izan ez gatozela ezerezetik. Hemen azkenan historia bat dago, historia geologiko bat dago,
esan genezake glaziarrak azken izotzaldiko erentzia edo ondarea diala, baina nire kasuan esango nuke mendiko glaziarrak batez ere izotzaro txikiko erentzia bat izango liratekela. Vale? Izotzaro txikia, gutxi gora bera, 14-15 mendetik 19. mendera edo 19. mende artean eman zan aldi hotzago bat izan zan, batez beste gradu bat berago zegoen temperatura. Horregatik hartzen dugu fase hau nolabait referentzia bezala gaur egungo klima aldaketa ulertzeko. Eta garai hartan, glaziarrak osasuntsu zeuden, aurrera egin zuten, hasi egin zian, potoldu egin zian, eta ikusten duzue, garai hartan ere lehenengo Pirineistak hasi ziala Pirineoak ezagutzen, ez? Adibidez, Frantsesa ederren lehenengo irudi eta grabatuak oso ezaguna dianak, oso ederrak. Eta ordutik, ikusten duguna da, pixkanaka glaziarrak atzera egiten joan diala izan Pirineoetan, baina baita ere beste hainbat mendikatetan, zeren izotzaro txikia mundu mailan eman zan fase bat izan zan, garai bat izan zan, eta horrelako erregistroak, horrelako irudiak, horrelako grabatuak toki askotan dauzkagu, ez? Orduan, ordutik, izotzaro txikitik eta gaur egun arte, ikusi dugun bezala, ez? Irudi konparaketa hauek erakusten digutena da, oso osasuntsu, oso ederrak zian glaziarroiek, gero eta txikiago, gero eta zokoratuago, gero eta eskutuago editzen zaizkigula, kasu honetan Pirineoetan, baina baita ere beste hainbat mendikatetan. Adibidez, eremu urrunetan, Tierra del Fuegoko artxipelagoan, kasu honetan glaziar hauek zuzenean itsasora iristen zian, eta beraz, izotzoiek zuzenean itsasora emango zian, ezta? Eta, glaziarrei dagokionez, esaten bezala, masa balantze oso negatiboak, batez oso nabariak, hemen ez da ikusten dezuen, baina 32 urte eskazian, gutxi gora bera 12 kilometro, fiordo berriak sortzen zaizkigu Patagonian. Ez klima berotzen nahi dalako bakarrik, kontuz, hemen badia beste bat eragile edo beste bat faktore, nolabait efektua amplifikatzen dutenak, fiordoaren sakonera, edo nolabait arroaren sakonera zein dan, geometria zein dan, eta bar. Orduan, kasu askotan klima aldaketaren adierazle ez lirateke izango glaziar hauek, baina bai iruditzen zaizkit oso bizualak pixkat nondi gatozen eta nola gauden ulertu alizateko, ez? Hemen daukazue Tierra del Fuegoko glaziarrik handiena, nik masterrean ikertu nuna, Marinelli glaziarra, eta izotzaro txikiaren amaieran, ikuste duzu ez, tamaina eder eta lodia zeukan, bada 100 urte ostean, halako fiordo berri bat, 15 kilometro luze dana, azkenengo 30 urtetan beste 12 kilometro bakarrik, hau da, 15 kilometro 100 urtetan, azkenengo 30 urtetan 12, eta, pixkat asterizkoa jarraituz, ikuste zuen tokia berdina dela, baina eremua guztiz aldatu dela. Pirineotako glaziarrak non daude? Gaur egun, Europan hegoaldeen egon daitezkeen tokian, edo egon zitezkeen tokian, zeren ez daude ere klimarekin orekan. Baina halako altuera muturrean eta gainera latituden muturrean, ez? 1850ean 2000 bat hektarea genuzkan, 50 glaziar baino gehiagotan, segurazki 100 glaziar izango zian, baina bata bestearekin lotuta, eta pixkanaka atzera egite tasak, nolabait nahiko normalak edo konstanteak izan zian, ez? 102 urteko gutxi gora bera izotzaro txikitik eta batez ere 80. hamarkadatik. Baina azken urteetan ikusi duguna da atzera egite hori azkartu egin dela. Eta zergatik? Azken bi udak edo 2022 eta 2023ko udak oso beroak izan zialako, 2022a bero bolada oso bortitzekin, da 2023a nolabait bero konstanteagoekin, ez? Eta horrek eragin zuzen izan zuen glaziarren egoeran, gaur egungo 15 glaziar horiek usteko edo mantentzeko. Non daude glaziarrak? Mazizorik altuenetan, 3000 metroko mazizoetan, badago salbuespen bat, oraintxe aipatuko dizueda dana, Tena baiarako iturburuetatik hasi, mendebaldean, Las Neuseko glaziarra, balaitu zen, oso sokoratua, 3 hektarea besterik ez, Infiernoseko glaziarra, oso ezaguna sana, pixkanaka sedimentuz estaltzen joan sana, eta gaur egun glaziar bezala kontxeratzeko ere, zailtasunak ematen diguna, Taioneko glaziarra altuera oso baxuan, banatuta, ez da ikuste zuen, baina beko zatian gainera uraren eragina oso nabaria zalean, halako errekak sortzen ezkigu iaia izotz guztia zulatu eta arroka 10 arte iristen dianak.
Jada desagertu dan Boumeko glaziarra, 3 zatitan banatu zen, gaur egun ja glaziar bat baino izostegi edo elero bat, gazteleraz elero bat izango litzateke. Eta askotan Pirinetako Asterix bezala ezagutzen den Montbalierreko Darkusaneko glaziarra, altuera oso baxuan, baina kasu honetan faktore topoklimatikoen alde, hau da, lur jauzi asko jasatze ditu, oso sokoratuta eta kerizpetan dago, hortaz, bizirauten du hor aldun bezala, baina segurazki joera klimatikoekin ere desagertze zorian dagoen beste izotz zati bat izango litzateke, ez? 2 hektarea baino gutxiago dauzka gainera. Azken ikerketen arabera, edo argitaratu dugun azken ikerketaren arabera, 2022 eta 2023 urteetan, urte bakoitzean 3 metro zan. Hau da, atera kontuak horrelako urteak errepikatuko balia zenbat iraungo lukeen glaziar batek Pirineotan. Eta gaur egun daukagun izotza jakinda, orain arte zenbat metro dian jakinda, eta etorkizuna begira, proiekzio klimatikoa jarraituz, zer etorri daiteken jakinda, egin duguna izan da simulazio bat, ez? Eta simulazio horrek erakusten duguna da, glaziar hauek txikitzen joango diala etengabe, eta 2024 hau da, 10 urte hauetan, eta gainera justu, periodo hau da, 2024 da, zientzia kriosferikoak bultzatzeko urtea. Justu, Pirineoetan, zientzia kriosferikoak izan beharko dira permafrostaren ikerketa edo beste hainbat ikerketa, baina glaziarren ikerketa nahiko galzorian egongo da, ez? Ia glaziarrik gabe geldituko geralako.